Apa, gaur kontan gurekin gau bat nolakoa den ikuste alduzate. Bale, eta zin bazo igande baten. Zen ere pixukidea etorri denetik, kaka ematen nahi da esan ez domingo bate joan barraula. Eta esan guzu, bale, eta zer da hoi? Pues domingo y bingo. Ez da bingo normal bat, igande baten iten den bingo normal bat, donde hay viejas, tal, ez. Drag queenek dauden bingo bat da. Zortze puntu hundi, ez dau inor. A ver, pixka frakaso izan behar da. Odena se supone reservatu daula, ruleta. Bueno, aste honetako programan gau bat pasatuko duzu gurekin, eta justo ni bidai bat egingo dut nire unibertsitateko lagunekin. Esmirna, Efeso, Pamukkale eta beste ez dakit nola oskatzen den. Eta gaurko gaua autobusean pasatuko dugu, bihar hotel batean lo egingo dugu, agian apur bat kantzatuta helduko naiz. Autobusean lo egingo dudanez, txandala jarriko dut, eroso egoteko. 11:04 dira eta busa 15 minututan hartzen dut. Ran! Bueno, amaitu dugu afaltzen gorrekin dugu Halloweeneko festa moduko bat jantokian, eta oin egoko naz etxera, aldatuko naz. A little bit violent with your pumpkin. Bueno, nire lehenengo esperientzia kalabaza batekin mostren eta aurpegez egiten, total Amerikan. Baina, a ber, ikusi dugu, ez da nire gozia, nik ez da gaita baitzen, besta de superpagetariak. Leko barruko dana geratu da super txarto, baina bueno, lortuko dugu aitea zerrando, eta bertan geratzen. Egiz esan gaurko arratzaldian nahiko gogotzu hartukot, ze, bueno, lurrikara bat eukiogu, azterketa bat eukiot, arratzaldien bigarren azterketa bat, astebukaeran proiektu bat entregatu biot, asteburuen dakat azterketa bat, apur bat deskonektatzeko, gaur geldituga Erasmuseko ikasle batzuk, etxe baten afaltzeko, eta gero unibertsitateak antolatu dugu Halloweeneko festa bat edo, hemengo juergie ez daka zerikusirik Euskal Herriko juergiagaz. Osea, ez dakizu zenbat botatzen ditudan faltan txosnak, erromerize bat, osea, hemen tabernak ordu batetan izan da bie, gehienez 3:00 eta jada hori dekosun bakarra. Osea, 3:00 danok etzera. Merida zentru aldea jungo geha, normalin ambiente gara oteala, eta nik uste ondo paseo geula. Bueno, oin zentroa juteko kombi bat hartuko deu, kombiek hemen Mexikon asko ibiltzein adie, eta moitzeko eta ondo etortzeie, eta hau ediek furgoneta batzuk, autobus txikien lana bezala itebenak. Bueno, azkenin Meridako zentroa iritsi geha, eta oin taberna baten eo nunbaiten zeuze bilako da ambiente pixkat, naiz da azte harti zen Meridan egunero ote ambientie, eta abeze bilatzen duen. Bueno, ja leku ebila du zozeatzeko eta zoze jateko, lan negrita izena du, ez gaude behin etorrita eta abeze mozko edan. Oin batutik erakutsi dizuet eta gustatzen da zuen. Ez da neren txiste bat, gau hartzerako altxazu. Terdik die eta guaindik ez da hasi. Esate hiu kamariga, sí, es que aquí la gente viene muy puntual. Eskerrak puntualen dudien, porque es que ordu terdi pasa, guapa. Volumena, oraindik ez du esan azken hitza, eta atzean utzi dugu jainko paganoa. Beriain, zaindu sakana. Hoy es un día muy especial, voy a beber un poquito de agua y que te vienes cuenta. La otra denuncia. Venga, el 49, silencio. Ya ha salido maricón, que es que son de escandaloso. Que no damos ahí, voy a correcta. Linea ingonaz, maiortako alda, poltsa hortan zertu da, ikaston txutxe pile patatak, eta zegan jankaian. Ez que super handia da, eta apartamentu honetan lo egingo dugu 3 pertsona bakarrik, piztinarekin. Buah, de locos. Eta ez dakit oso ondo ze logerarekin geratuko nahi, ze beste bineskekin partekatzen dute apartamentua. Eta justu haiek batera bizi dira, erresidentzia batean. Osea, logela partekatzen dute orduan. Eta ni ez daukat konfiantzasko haiekin orduan, uste dut,
batera jarriko direla eta logela bat apart izango dudala. Niretzat bakarrik orduan de locos. Orduan, ni geratu naiz logela honekin. Flipo. Uran sartu egin naiz. Ni ez naiz, ez da, ia, udan sartzen ze ura ez baldin badago, 30 graduetara ez naiz sartzen, Eta orain, de cabeza, porque si no... Estamos sufriendo. No, estamos muriendo, literal. Bueno, hau da gure final program, ja, amaitu dugu. Ez da urten hain txarto. I think it's really a stream, a ghost, or Bueno, ja, aiego gazbotan etxera, metugu kalabazak apaintzen, eta gisa ez, da pro de esperientzia traumatikoa. Bueno, nire lehenengo aldiz izen da, eta jente guztiak hemen basek izan egiten, amerikano danek, irnabe urtero, 1000 aldiz da, bueno, Halloween, lo más grande del mundo, egiz izan hasierakoa bastante txarto, gainera barrutidan apurtu egin dut moduen, komparota beste kalabazekin, ez da egin lo mejorcito. Ondo, esperientzia bikaina, errepikatzeko modukoa. Ezagutzen dut nik ongi, baina ez ezan ez errez, lagun denen ez dain errez, Katzuriko lea hori, ezagutzen dut nik ongi, baina zalatutara, ara berdina zara. Ezin du sinistu hau. Bueno, eta Halloweeneko festa dekogunez, hau da nire makillaje. Ikusten ari zaretenez, ez da aramatzat egin eban mozorrue, ze goiez hemengo pub batera dela super txikize eta plastikozko boltsa bat jartzie, pub txikize batien. Jende ez gainezka, pues creo que no es buena idea, ze bestela, izertetan zeko nintzateke eta horrible. Orduan, sin más, sencillitu eiot eta sin más, oin gozatzera goiez. Gainetik kendu egin dula, Karrandetan alezale, tarimani gotatazu gabe. Eta hotxe eskadeu, afaltzeko, kombo batzu zela eskaitugu, xatanetik probatzeko. Eta baita eskatzen egin bitartien Karibeko musiki hasia, Karibe estilokue, eta haber gustatzea zuen. Bueno, jateko bai aizegu, eta ikuste zuen bezala danetik pixak, guacamole pixkak, patatak, arlitak, tekeñuek eta beste gauza batzuk, eta dana oso nangoa, seguru aski. Egakieu jateko eta nontzau diferentziatzie eta horrein batea errarin ere bai, eta ikuste zuen bezala errarin diferentziazkeu. Eta hori banamana probagoitu eta espero dana gustatzie eta asko ez nozkortzie. Bueno, ja, afaltzie bukadeu eta oin beste taberna batea jongo geha, igual diskoteka batea, ikusiko duzein, eta lezera utzi bizuet. Igerilekura joan ondoren, dutxatu egin naiz, nire aitarekin bidode bat egin dut, ze justu asteburu honetan nire Bizkaiko Quidditch taldea Espainiako kopa jolasten zegoen, eta gaur larun bata txapelketaren lehenengo eguna zen. Eta gogorra izan da, urte asko daramatzat, eta haiekin jolasten ez dudan lehenengo txapelketa ofiziala eta garrantzitsua orduan, gogorra izan da eta ez dut oso ondo eraman. Gero afaltzera joan naiz, jan egin ditut igual 2 plato eta gero postre, dulces tipikal turkiz, eta bidetik ikusi dut festa bat hemen nire lagunak Erasmusekoak uste dut juntatuko direla beste apartamentu batean festa egiteko. Baina eskeni oso nekatuta nago benetan zega. Bueno, ja, atea geha, La Negrita izenatzu neon gehan lekue eta Batman Meria etortza lima rekomendautan lekue. Bueno, azkenin etxea etortzi erageu, pixa suerte txarra eukideu, baina taberna biligea eta nik esan dut aste hartetan ambienti egotea eta bestetan egotea. Baina justu gaur ez dugu ezer natuli bilau eta erabaki dugu etxea etortzie eta hauxe izendan ere bideu, pixa frakasu bukaerie, baina bueno, espero gustatzie. Llevo una racha que te flipas, 3 vídeos seguidos, mira. Baina guan berriz, 10 numero seguidos dutela bat ematen, galduin bat. Me muero. Aldein dut bingotik, porque es que pikatu inaiz. Osa, ni honea gehiotan etorri bat, nahi tokatu inbarra zait.
oso indignatuena. Nola pringada. Bale, gehiotan etorri da binoia neguko ordutegire pasatzen dienen. Ze esan ditea negun atxaldeko 6 eta pasatzen dira. Osea, enaiz lehitzea bueltatu behar, bingoan irabazi arte. Gau baten nire etxene honi lasai aski, oben loin nahien, eta nera nahietzen isiltzen, ni, zutue, enitzen joan barbera gelara zaplazte bat ematea. Etzien ordu. Ordu nik ikusi nitun tapon batzu, netiko belarri hartzeko, lo hartu nun taponakin. Bizeko zazpitan esnatu nintzen, eta esan, ostia. Ostia, dice. Ordu, kendu nun bat, ongi eltzeta guai. Eta, kentzat bestea, zati bat hemen barren egetik ez zitzaren, osa... Belarri barruan. Hiperventilatzen hasi nintzetan, guau, ez dela kendu, nigo ez hospitala ordenetan, larun bat baten kentzen, bine zinun, nenitzen aiatzen, nera mai esnatu nion ahi, ama, eskago getzen aiaz, porque tapon magari bizait hemen, belarri ere behitzezuna bertapon hau tetzen ikusten. Zen no medikute, esati dutu tapon bat delitu zaitela belarrin ez dakitzet, esati dutu joan medikute, lasai, irikitzet, atea eta estebe, dela litzeko mediku majona, kuklillatan harrapatzet, sartzen aiz da, kuklillatan. Herri txiki. Has probado ponerten kuklillas eta ni bitarten tapon bat delikuzet? Ez asma doze pasatzen, pues bueno, ulertu ziola nere amai, tampon bat gelitu zitzaiela, ataskatu eta zitula tamponak edo, eta tokatzera tapon bat delarri. Qué horror, qué vergüenza. Duela aste bat, unibertsitateko lagun batekin joan nintzen turisteba egitera, Istanbuleko Balat auzora. Nire lagun hau beste herrialde batekoa da, baina bere familia turkiarra da. Eta orduan bera turkoz hitz egin dezake. Hau, datu garrantzitsu bat da. Eta bueno, sin más, eguna pasa genuen argazkiak ateratzen, bueltak ematen, jaten, eta bar. Hemen dator salseoa. Kafetegi honetan, launeska zeuden kamarera zerbitzari. Osa, aiatuta ja jende konkistatzen. Eta nire lagunak esan zidan, komunera noa, mesedez, eskatu zu edariak taianaria. Gerturatu zen kamarera bat, eta ni ausartu izan nintzen, ze edaria taianaria turkoz eskatu nintzen. Eta ulertu egin zida. Horentzeko momentuan, lau kamarera hauek nire lagunarekin zeuden turkiera hitz egiten. Eta bapatean nire lagunak begiratzen nau, eta esaten dit, en plan, ostras, hane. Eta azkenean, procede a contarme la situazio. Eta esaten dit, le has gustado una kamarera, eta bapatean kamarera bat azten da korrika. Eta eskutatzen da barra baten atzean, menu batekin horrela. Eta nire lagun hartu zuen bere mugikorra eta apuntatu zion nire Instagrama. Eta ni esan nion, txok gusel, esan nahi duela, guapa. Eta neska honekin, mezu bitarte hitz egiten egon nintzen. Eta bidali zidan, bera grabatutako bideo bat, kafetegian egon ginen egunean. Eta esan zidan bere lagunei bidali ziola bideoa. Esateko, que era su crush. Osa, bere crusha da. A ver, hori da un poco creepy, Puntuse, peligroso. Eta gero pare bat alditan geratu egin naiz berarekin eta beste bi lagunekin, ze neska honek ez du ingelesez hitz egiten orduan txungo. Eta bueno, ni ez daukat interesik, orduan ez dago salseo baino. Baina, nire laguna, neska honekin asko hitz egin du, eta egun ezberdinetan geratu egin dira. Eta uste dut horba dagoela salseo del bueno. Autoestimarako, oie. Ane, nik bigarren parte bat beharrat, osa, nik agun nola bukatu den jakin barrat. Osa, mesedez, no nos dejes a dos velas.